Bueno, bigarren puntua hartuko dugu, eta orain ja zuetaz eta gutaz hitz egingo dugu, hizkuntza normalkuntza arduradun teknikoak. Ea ze profila daukagu, ea zer nolako ezaugarriak izan behar dituen pertsona hori, nolako prestakuntza. Izan behar da filologo bat, izan behar da zirikitzaile bat, izan behar da tresna digitalen mundu horretan aditu bat, edo izan behar da militante bat. Arantxa. Bueno, nik esango nuke bihotza, burua eta eskuak dituena. Gauzak nola egin jakiteak bere garrantzia du, burua, noski, baina horren parekoak dira hizkuntzaren alde lan egitera bultzatzen duen sentimendua eta baita lanerako jarrera ere, eskuak ere. Burua zergatik, hizkuntz politika, urteko plangintza, 4 urtetarako plan estrategikoa. Diseinatzea garrantzitsua da, jakin behar dugu zer, nola eta zertarako, oso garbi izan behar dugu. Izan behar dugu ere nolabaiteko ezagutza teorikoa, soziolinguistikan jantzita egon behar dugu ere. Eta gure mezua oso garbi izan behar dugu. Ikasle euskaldunak, baina eraberean eleanitzak eztea da gure helburua. Eta mezu hori edo ikuspegi hori normalkuntzan ere islatu behar da. Bihotza, hori guztian martxa jarri ahal izateko, nolabaiteko beharra edo nahia sentitu behar da. Zenbat aldiz, kafearen orduan ezote garen ibili, langile baten atzetik, halako barnetegira joateko, konbentzitu nahiean, edo beste holako jardueran laguntzeko. Askotan, plan zehatzik edo ondo diseinatutako planik izan gabe, zuzenean borondate hutsez aritzen gara lanean. Eta zenolako ezaugarri pertsonalak izan behar ditu teknikariak, nire ustez izan behar du komunikazio gaitasuna, edozein lanketa gizartean zabaltzeko, hezkuntza komunitatean zabaltzeko, implikazio positiboa eta irekia, lanaren helburuekiko atxikimendua izan behar du, sormena, ezusteko egoerei aurre egiteko, aurrez probatu gabeko esperientziak martxan jartzeko, eta pazientzia, lan harremanetarako, esku hartu nahi den kolektiboarekiko, eta eskuak, ekin eta ekin, sistematikoki, etengabean, nekatu gabe. Gaitasun teknikoa ere izan behar da, bileren dinamizazioa, bakoitzaren lanaren antolaketa, jakin behar da egiten. Baina zer da ekitea, aktibo egotea, gogotsu, langile izatea, eraginkorra izatea. Agian laburtzeko katxiporretako kuadriak esaten duen bezala, sentitu, pentsatu eta ekin denok elkarrekin. Zu hemen esateko? No, nik hain poetiko ez dut prestatu. Eskuak biletza eta oso polita galditua, nik pentsatutan daukan, pixka bat, orokorrian nolako gaitasunak euki beharko lituzken gure tokilean da honak, gutako gehienok eukiko ditugunak seguro, ez da? Nik alde batetik ikusten dut behar deula proiektuarekiko konpromisoa eta implikazio maila ondila. Neurri batian, sinistu inberde behiten nahi gan honetan, nik uste dut hizkuntza eta kulturarekiko alako, euskararekin, euskal kulturarekin gozatzen du norbait izan behar dula, gero hori transmititu behar baldin badu behintzat gozatu gabe zailtxamarra ikusten dut hori transmititzia. Albaldin bada gustu zaitzia honetan, zaila baldin bada ere, baina bueno. Eta gero nik uste dut beste ezaugarri orokor bat importantia dela ikastetxea ezautzen du norbait izatea. Eta agian, ausartuko naiz esatea, agian ezaugarri batzuk baztertu inbar diala. Nik uste dut baztertu behar dela pertsona bati ordutik osatzeko jartzia horrelako arduratan. Edo adibidez, pertsona bat berria iristean zentroa, bestinok ez duelako nahi beha izatea. Nik horiek saiestu ingo nituzke erabat. Pentsatzen dut ikastetxean ez duela funtzionatzen, baina gero mintegiko bileratan eragina izaten dut, nabaritu egiten da. Bueno, hori orokorrian, nik ezaugarri pertsonalak gehienak aipatu ditu, Arantxak, baina, azpimarratuko ditut berriz nik uste komunikatzen badakina izan behar dula, nik uste informazio asko
erabiltzen deula, eragile askokin haute gehala, bitartekari lan handu jaite deula, eta orduan hori ondo transmititzen jakin behar deula. Izan behar deu alde unean berritzaileak, sortzaileak, ekintzaileak, baina, bueno, pazientzia aipatu du, Arantxak, eta ni ados nago, pazientzia behar deu, batetik epeluzeako lanetan sartzea gehalako eta zeitun ikusiko ez ditugulako emaitzak, pazientzia behar esan duen bezala, harremanetarako, eta beste alde batetik ere esango nuke pixka bat nekaezinak eta neurri batean tematik eta setatik, ez? Batzutan gauza batzuk ikusi ditugu aurretik eta beste guztik ez dugu onartzen, baina eutxin behar dio azkenean atatzea lako. Beste ezaugarri batzuk agian kontutan eduki beharko liakenak. Adibidez, empatia. Neurri batean, sensibilitate desberdinak hurbiltzen dana, sensibilitate desberdineko jendean gana, trebia dana jende horren gana iristen. Zenbateaino, eskadi zaiokegu bere buruai asertibo izatea, hau da, gauza garbi izateituna eta betokin jartzeituna. Asertibo izateko ikusten dut klaustroak onartutako pertsona bat izan behar dula eta inolako zalantzai gabe zuzendaritzaren babesa eduki behar dula, bestela galtza honditan sartzen da. Nik esango nuken beste ezaugarri bada taldean lan egiten dakina, koordinatzen dakina eta neurri batean sistematikoa dan are bai, ez? Beak aipatu ditu. Eta prestakuntza edo gaitasun teknikoei dagokionez, beak aipatu ditu batzuk. Nik azpimarratuko nuke gu hasi ginelako aurrena kalitate kontutan leheno komentatu izu sartu ginela, eta kalitateak badakizue, planifikazioan zate jo jatzo inakik esate zigun, ekin aitzegea, planifikatu eta gauzak aurretik pentsatu eta gero itioi, ezkenakan oso barreratuta. Eta uli beharren ere ikusi ezu ez, azkeneko bi diagnosien arteko diferentzia ere, planifikatu, indikatzaileak edo markatu, nola jakingo edo nola neurtuko edo lortzeitugun edo ez ditugun neurtzen, bideo horretara eraman gaituzten neurri batean, ez? Orduan, PDCA ordenadalako zirkuito horretan, zerbait jakin barko genuke nola egin, da helburuk nola redaktatu eta ekintzak desberdinak diala, eta horrelako gauzatan ikuste dut, prestatu behar deula, batzutan sartzegea, eta gero jutega egiten, jutega ikasten aldeun bezala. Soziolinguistika aipatu du, nik uste garrantzitsua dela, azkenean jendean garaino iristeko, gauzak esateko, soziolinguistikako kontzeptu oinarrizkonak, eta soziolinguistikan jantzita hotia, eta gero gaur egun inolako zalantzai gabe ikateetan, behintzat, beldurrik ez dut ordena gailua, izan gainontzian, gaizkixan berdaka. Eta hau dena esan dut, eta pentsatuko ezue, hau dena esan dut, eta neurri batean tekniko ideal xamarra, ez? Nik nire buru ez dut hemen erabat definituta ikusten, baina batek iten ditu hankasartzetatik ere ikasi iteu. Eta pentsatzen dutena ideala izan zitekeena, bota et.